17 panelak daude, eta hasten dira Hitler eta Frankoren lankidetzaren baino lehenago. Hasten da, adibidez, Rif gerran lehenengo kartelan ikusi alda, Alemaniako gobernuak Espainiari gaz pozoitzua eman zion Rif gerra gainditzea. Lehenengo mundu gerran eta gero adibidez Alemaniak debekatuta zeukan berarmatzea. Baina poliki hasi ziren, ilegalak edo eskutudak, eta hasi ziren batez ere Luftwafferekin edo hegazkin baseak montatzen. Eta hortik hasi zen Kondor Legioaren eskuadra berezia. Hitlerek hemengo gerra hasi baino lehen pentsatu zeukan gerra handia erekin hastea. Eta zentzu horretan behar zuen kanpo frogak egiteko kanpo. Eta horretarako hemengo Espainiako gerra oso ondo etorri zaion. Haien lehenengo hegazkinak Lufthansa enpresaren menpe egon ziren eta zibilak izan ziren. Eta, klaro, zekien hegazkin onak zeukala, baina gerretan edo gerra batean bonbardakerak egiteko nola erabali. Hau horretarako frogak behar zituzten. Eta zentzu horretan, hasieratik hemengo fasisten altzamenduren hasieratik zeukaten Hitlerren laguntza. Eta Hitlerren hegazkinekin barrik, Franco getzekien nola eraman bere tropak penintzulara, adibidez. Frankok utzi zuen ipar fronte guztia edo aire gerra guztia Kondoren esku. Eta hor izan zen Richthofen generalak eta berak bere esku egon zen. Badago Mola generalaren esaldi bat irakurtzen dut. Espainiako iparrean gerrarekin azkar amaitzea erabaki dut. Zuen mendetasuna ez bada berehalakoa, gerra industriatik hasita Bizkaia txikituko dut. Mundu osoan hauek izan ziren lehenengo bombardaketak jende zibilaren aurka. Eta gero, Bigarren Mundu Gerran adibidez, Alemaniako edo Alemania naziko hegazkinek arrasatu zuten Polonia, Londreseko auzo batzuk, Frantzian ere, eta hegazkin bakoitzean egon zen Kondor Legioaren piloto bat. Orduan, hau ikusten da ere, hemengo zelaia edo entrenatzeko zelaia oso garrantzitsua izan zen Hitlerrentzat. Tituluan esaten dugu Legion Kondoren iragana eta oraina, jarraitzen dute gerrak prestatzen eta hau adibidez justu leku horretan baita. Esan behar da, erakusketaren ikerketak Alemanian egon da. Baita justu Wunstorfen inguruan. Eta hor bizi dira historiatzaile batzuk, haien taldea hasi zen 80. hamarkadan ikertzen pixka bat, entzun da zeukaten Wunstorfeko hegazkin bazia zerbait ikusi zeukala Espainiako gerran. Baina hamarkada horretan, edo Bigarren Mundu Gerra eta amaitu eta gero, Alemanian jende gitxi zekien zerbait Kondor Legioari buruz. Baita Alemaniako postgerrako gobernu guztiek orain arte hau ezabatu nahi dute. Eta horregatik ikerlan hau oso garrantzitsua izan zen. Haekan betidanik aparte klaseak emateaz, pentsatu dugu normalizazioa oso importantea dela. Horregatik, joan izan gara askotan kanpora, egin ditugu hainbat gauza kanpoan. Etorri zinean Klaus eta Andrea, gurera komentatzera, eizue, badaukagu erakusketa bat, zelan ikusten duzue euskaltegian egita, pentsatu nuen, aukera ezin hobea zela, gehienak oso pozik ezagutu dituztelako, askotan entzun ezagutu ez dituzten gauzak.
Eta bueno, hau da, hemen daukagu, egongo da erakusketa ekainaren 5 arte. Printzipioz, egingo dugu hitzaldi bi, bata izango da datorren astean, 28an, goizeko 10etan, bai? Eta gero beste bat, ekainaren 5ean, arratsaldeko 7etan. Bai, hitzaldi bi egongo dira, pur bat, Klausek eta beste lagun batzuk ekarriko ditugu, bai, gai honi buruz hitz egiteko, bai? Eta bueno, bakarrik alde batetik, jende guztia gonbidatu nahi dugu, etor daitezela ikustera erakusketa, eta beste aldetik Klaus eta Andreari gure eskerrak eman nahi dizkigu